Y epa lagunok ongi etorri Txapelen kanalera eta lehengo bideoaren ostean kanpainaena orain dakarkizuet bapur bat DLC-a aztertzera goaz eta retara joangora bataia pertsonalizatua eta ere egon dira zenbait aldaketa nolabait esateko ikusten duzuen moduan hemen agertzen dira dauden ejerzito ezberdinak eta Bretoniarekin eta Imperiarekin eta beste batzuekin gertatu zen moduan ejerzitoak daude subfakzioak deitzen direna, kasu honetan Libarasen kortea, Plaserraren kultoan, Negegeren ieslariak, errege funerarioak, Nagasen jarraitzaileak, ezagutzaren gerlariak edo nobleak eta azkenengo defentsak eta gu joango gara errege funerarekin batez ere apur bat unitateak eta aztertzen eta vale. Hasiko gara unitate legendariekin edo jauntxo legendariekin eta hasiko gara errege funerarekin akorasatu bat eskutu duena, infanteriaren kontra eraginkorra dena, eta eskuz esku abilezia handia duena, 1640 punto. Armadura aldetik eta lirazgo aldetik oso ondo dago, 80ko puntuak dituztelako. Abiadura ez hildako izan da, ez da oso handia, baina defentsa eta eskuz oso ondo moldatzen da, minaz egiten du eta karga egiterako ama, ez da oso eraginkorra. Gero, ez hildakoa da, ez da retiratuko, beldurra sortzen du, ez hildako moduan, eta dituen habilitateak. Maldizioa min zuzen egiten du arean, 15 segundu irauten ditu, bere arean egiten du eragina eta bere ondadon den etxaiei min egiten dio. Desaktibatzen da 150 golpe hasierako golpe puntuentatik, 40 metro inguru efektua, min asko egiten du borrokalariei, errekisito horiek sortzean bakarrik aktibatzen da, unitate askoren kontra oso eraginkortasun handia dauka eta etxai baten kontra txarra da. Nire borondatea egin daitezela, hori, gehi bost defentsa eta gehi bost defentsa eta erasoan potentziazioa da beraren kontra eta eraginkortasuna konstantea da eta ingurukoei ere eragiten die. Berpistea ingurukoekin bakarrik du eragina, 14 segundo, pertsona hiri ondoan dauden eragiten die eta liderazgoa hobetzen die esildakoen kontra oso garrantzitsua dena. Eta golpe funerarioa potentziazioa, 26 eskuz esku, 125 mina armen mina eta beldurra sor dezake. Benetako beldurra. Gero, hemen, eso gehiago. Jarri daiteke karru baten gainean edo nekro suge baten gainean, kalida.
Eta joan daiteke ere saldiz edo esfinge derrak erratu gena izela. Vale, kalida. Duelista, erasoi pozoitxoak ditu, armadura gutxi, liderazgo ondo dago, ez hildako izateko nahiko abiadura dauka, esku oso ondo dabil, defentsa ez dago txartu eta kargatzean eta armaren indarra potentea da eta ibileite karruan deno nekro zugean. Beldurra sortzen du. Bueno, liderazgoarena esildakoekin oso garrantzitsua da. Vale, maldizioa bere min zuzen egiten du, bere inguruan du eragina, unitate askoren kontra eraginkorra da, eta baten kontra ez da oso eraginkorra. Asape mendizioa, euneko 15 proiektil mina egiten du, euneko gehi 15 rekarga habilitatean, eta proiektilak euneko 15 penetrazio indarrean. Izagami voluntat, lehen ikusi duguna, gehi bost, defentsari eta eskuz esku, onda venenosa, edo pozoi onda, esplosioak ez ditu tropa aliatuei minik egiten, min magiko ertainak edo egiten ditu, area handiera egiten du, formazio bat pikutara bidali dezake, eta unitate baten kontra oso eginkorra da. Eta kontaktua sartzen dena, pozoia sartzen dio, euneko 20 proiektil mina jasateko, minus 24% abiaduren eta euneko 20 gutxiago armen minekin, penetrazio armekin eta distantzia armekin. Eta golpe funerario ikusi dugun moduan, gehi 26 eskuz esku, gehi 25 arma mina eta beldurra sor dezake. Katep, ibile daiteke buruezu zaldian, karru batean edo arka de las almas. Astia da, armadura gutxi dauka, liderazgo handia, abiadura geldoa da, defentsa nahikotxo dauka, eta erasoan, eta kargan, oso txarra da. Eta joango gara bere magia. Aztertzen nahikotxo ditolako, vale. Espata madrikatuen enkantamentua, euneko 20 mina armekin eta euneko 20 mina penetrazio indarrekin, aliatuei eta batiei eragiten die. Neruren protekzioa euneko 44 erresistentzia fisikoan. Eta makinari erabiltzen badabi edo gorantza igotzen, ezin du onalakorik egin. Usiaren mendeku enkantazioa, mina zuzen egiten du, unitate mina egiten du. Etxaila jasateko probabilitate handia dago, unitate baten kontra ahula da eta euneko 24 abiaduran. Petraren zigor justua, 30 segundo, kontzentrazioa, lehengoa, igotzen badago edo ekipamentua erabiltzen ez du ezertarako balio. Proiektilei eragiten die,
ehuneko 40 penetrazio proiektilekin eta ehuneko 40 proiektilen minari. Bortize bat, buru eseu rekaitzaren kandamendua, min magiko garrantzitsu egiten du, ari efektu normala mugitu egiten dela, unitate askoren kontra eraginkorra, unitate baten kontra ez da eraginkorra. Haula da. Eta utze... no izango litzateke hitza euskeraz, martxitador... Ustelduraren enkantazioa, kien 26 eskuz esku eta kien 27 defentsan. Eta erakule dezake bakulo hau eta ehuneko gehi 15 kargan, objektuak kalidazioa eragin dezake, bakulo venenoso, metraia tiro egiten du, unitate askoren kontra eraginkorra da, distantzia handian oso eraginkorra da, edo unitate baten kontra ez da eraginkorra. Eta hemen, amuleto satak, ken 30 armadurari, eta ken 5 blokeatzen duten unitati. Adibidez, grasiako lehien kontra egin diezaioke min pio bat. Eta ehuneko 22 resistentzia minari. Arkan beltza. Bilaiteke desaldian edo karruan. Akorasatua, oso akorasatua. Ez dako izateko, liderazgo altua, ez da oso askarra. Eskuz esku eta defentsa nahiko konpentsatua dauka, armaren indartsoa eta kargarako ez du balio. Eta horren apur bat bere magia ikustera goaz. Magia hauek izatez kondo vampironak izango litzateke. Saldun sinestroaren presentzia, liderazgo digailau eta beldurra sor dezake, potentziazio unitatea. Sorbe el espiritu, heroien kontra oso eraginkorra da bizitza zurgatzeko eta akabatzeko, konde vampiroak duten moduan izatez magia hori da. Desesperazio manta, edo mantoa, ken 16 liderazgoari, arimaren isolamendua, geno 30 armadurari eta geno 30 armen minari. Zerun zen eguzki morea. Min magiko handiak egiten ditu, aleatorioki mugitzen den magia da, formazioa eragin dezake, armaduraren kontra sekulakoa, ipotzen kontra perfektua. Eta unitate askoren kontra eraginkorra den magia eta junaren destino. Orain nesaido gorritzen mina egiten du erasoei, unitate askoren kontra eraginkortasun handia dauka. Eta unitatemen kontra hori da eta etxaila jasateko nahiko eraginkortasun handia dauka. Eta gero hemen, liber morte resistentzia fisikoa gehi ehuneko 45. Eta eran dezake nagaz hemen bakuloa, rekarga energetikoa abiadura handitzen da, eta ken 30 rekarga habilitatea segundutan. Eta arkanen filo funerarioa, hau magia da regenerazio, atezer unitatei eragiten die. Golpe puntuak berrazkuratzen ditu eta berpiztuak jauzi direnak sendatzen ditu berpiztuak izan aurretik. Eta hemen Setre. Setre beleteke saldian, esfinge gerran edo
jainkoen karruan beste asti bat, akorasatua, korasak zuntzitzen ditu eta unitate handien kontra eraginkortasun handia dauka. Armadura eta liderazgo handia dauka, ez da oso azkarra izatez, igual karro jartzen badio hobetzen da, nahiko azkarra da. Eskuz esku oso ondo dago, baina ez dauka defentsa askorik. Eta da, karga egiteko eta ateratzeko, eta bar. Habilitateak apur bat, maldizioa, lehen ikusi egin duguna. Vale, hau da, alzar a los muertos moduan, konde vampiroak dutena. Baina hiltzen direnak berpizten dira, golpe puntuak berreskuratzen ditu, eta jauzi direnak sendatzen ditu berpiztu aurretik. Hau lehen ikusi dugu. Traia de Petra. Txaiari aliatu ez dira egiten, min magikoa eta suizkoa, bueno, asko ez, baina zeo zer egiten du. Esplosio handia, formazioa eragiten die eta gorazaren kontra txarto doa, a ber. Eta magia, badirudi, lehen ikusi dugunaren berdinak direla, bale. Joango gara eroiekin. Nekrotektoa, karro joan daiteke. Infanterien kontra eraginkortasun dauka, ez dauka armadura askorik. Liderazgo hartua hori bai, defentsa, bueno, ez dagoen txarto, eskuz esku oso gogorra da, min asko egiten du, eta kargan ez oso handia, habilitateak. 105 min penetrazioarekin, eta 105 eskuz esku. Gehi 10 armadurari eta gehi 110 resistentzia proiektileen kontra. Eta golpe puntuak berriro ondo jartzen ditu eta eran dituen efektuak, plakas de sol, 122 resistentzia zuari eta 103 gorputzari eta elixir de poder, gehi 150 armen minari eta gehi 26 eskuz esku. Dugu Printzipe funerarioa, korasatua eta eskudatua. Korasak suntitzen ditu, unitate handien kontra eraginkorra da eta eskuz oso potentea. Gero, jartzen bat dizkiozu zaldiak eta bar hori aldatzen. Doa, eta bar, armadura ondo dauka mejora guztia jarrita, eskuz esku ondo, defentsa pila bat dauka, armak min asko egiten du. Kargan ez da oso ona, ez egin konparatuta ondo ona dela esan daiteke habilitateak. Gehi 122 resistentzia fisikoan, potentzazio unitatea, 26 eskusesu, deskontrol, eta golpe funeraria lehen ikusi dugun moduan. A ver, magiak. Magiak izango dira berdinak ia habilitateak. Rekarga energetikoari abidadura hobetzen du. Eta ken 16 armadura hipotzen kontra oso eraginkorra izan daiteke. Txizoak, betikoak, onde vampiroak dituzten berdinak. Hau, txizoak, berdinak, habilitateak direz berdinak. Exorcismo, liderazgoari kensortzi, eta armadurari, eta kesaren maldizioa armadurariken 60.
eta hemen satortzen duzun nekejara, o igual da ezberdina duena. A ber, habilitatea. Hildakoa, bau, unitateak zaintzeko eta gehiago erauteko eraginkortasuna da. Liderazgoa oso bajua bada ez du funtzionatuko. Bueno, ez dago txarto. Hau betiko, eta hemen igual magia propioa. Lehen ikusi duguna, no? Ezberdintasun askorik ere ez dago. Vale. Gero unitateak, guerrero eskeletoak. No esango izateke hau zombien moduan. Osea, bidali aurrera, blokeatzeko tropak eta alik eta min gehiago egiteko, gero tropa hobeagoak erabiltzeko. Armadura oso basua, karga txarto ez urrengoa. Liderazgoa, bueno, ez dago txarto eta abiadura nahiko handia daukate, baina min egiteko eraginkortasun handia eta gero hemen mejorak eta bar. Lantzariak berdina. Eskutatua, unitate handien kontra ondo edo eta mina egiteko, oza, zombien moduan, maebek eskeletoak. Gero badaude errenombre unitateak. Alde horretatik ez dago txarto. Vale. Nekejararen gerlariak, infanteriaren kontra oso onak eta minazio egiten du. Armadura eta liderazgo desente daukate, abiadura handia, eskuz esku ondo, defentsan bueno. Txarter ez lukete egingo. Armaren indarra ez dago txarte eta karga, bueno, osea, ez hildakoak dira. Askorik ere ez eskatu. Vale. Nekez Eskorpio Erregaren legioa. Eskutatua, unitate handien kontra ondo, eraso pozoitzuak eta ez den moduan, eango dute gehiago menezko ekarne. Zombien moduan defentsa da hauek daukaten gakoetariko hori, sepulkoraren guardia, akorasatu eta eskutatua, infanterien kontra oso eraginkorra. Batez ere infanterien kontra hauek oso onak dira, armadura desente, liderazgo ez dago txarto eta defentsan daukate indarra eta armaren indarren eskuz esku ez dira oso onak eta kargan nahiko traketxak izango lirateke kasu honetan. Sepulkoaren guardia lebardekin, akorasatu eta eskutua dutenak, unitate handien kontra eraginkortasun handia dauka, eta handien kontra eraginkortasuna. Armadura nahikotxo, defentsa nahikotxo, eta defentsan eta hemen dauka batez ere eraginkortasun handiena eta Kepraren guardia. Liderazgo altua eta hemen defentsa ez dago txarto eta min magikoa eragiten du, beraz alde horretatik ondo dago. Vale, arkulariak. Arkulariak balantze onak nahiko urrun heltzen dira. Armadura gutxi eskuz esku eta defentsan txarto. Munizio nahikotxa daukate eta min asko ez dut egingo agian, baina, bueno, defentsatik atea zeitzakete. Eta gero hemen, Legion Bendita, gehiago heltzen dira, liderazgo gehiago daukate, baina armadura suntitzen dute, garrantzitsua izan daiteke. Baina regimendu bat bakdek izan ez denez,
Bueno, baina alde horretatik, zer gutxi, oie moduan, vale. Zaldiak. Jinete eskeleto, eskutatu oso askarra eta vanguardan jarri daitezke. Askarrak dira, oso askarrak dira. Da hori, karga eta atere eta proiektilen kontra asako, bestelez dut honen funtziori gehiago. Igusten, bueno, a ver. Mejaren gerlariak, armadura gehiago, habilitate berdine eta apur bat hobeagoak. Eta apur bat gehiago irango dute, baina zer gutxiago. Eta esildako moduan liderazgoak eragina dauka. Karro eskeleto. Hau da jokoak izango duen. Grazia, karga potenteak ditu, baina hori, sartu eta atera.